conservatrice. Aujourd'hui, tout comme à sa naissance en 1918, à l'occasion du premier congrès d'études basques qui eut lieu à Oñati. Sa création fut impulsée par les conseils provinciaux de l'Alaba, de Biscaye, du Guipuscoa et de Navarre, qui de nos jours encore la soutiennent avec depuis le concours du gouvernement basque et de la communauté d'agglomération Pays Basque. Ses membres sont des personnes engagées activement en faveur de la science, de la culture, de l'innovation et du progrès collectif, au-delà des frontières, des disciplines, des territoires et des idéologies. Erakunde ireki bat gara eta elkarlana bultzatzen dugu. Akademia, gizartea eta erakundeak batuz. Hausnarketa sustatzen dugu etorkizunari so eginez, proposamen egingarriak luzatzeko, beti ere Euskal Herriko hiritarren kezkei begira. Galdera, gizartea nora di joan da, eta zeintzuk diren erronka berriak gure kultura eta herriaren bizimodua bermatzeko. Eta nire ustez, hauxe da, unerik egokiena orain gai hau hausnartzeko. De nos jours, notre activité tourne autour de 5 projets principaux. Venez nous connaître. Nuestro proyecto consiste en pensar y repensar el futuro socioeconómico de Baskonia para el siglo XXI. Un futuro que afronta grandes retos como consecuencia de la evolución demográfica y como consecuencia fundamentalmente de la transformación tecnológica. Euskal hizkuntza baino gehiago guk enfokea daukagu jarrita euskal komunitatean edo euskaraz garatu nahi duen komunitatean. Zentzu horretan uste dut proiektu honen bitartez landuko dugula metodo bat, diskurso bat eta eduki batzuk proiektzio izango dutenak eta gainera modu parte hartzaile batean eta komunitario batean landuak izango direnak, beraz horrek gero hainbat erronketan izango du bere eragina. Erronka nagusiak dira anistasun egoera batetik abiatzea. Anistasuna maila guztietan gertatzen da, handia da, eta orduan anistasun horrek erantzun desberdinak ematen ditu eta hortik harreman gatazkatzuak sortzen dira. Orduan gatazka horien kudeaketa izango litzateke erronka nagusia. Esango nuke galdera bati erantzun nahi diola, eta da, euskal lurraldeek ze agenda beharko luketen 21. mendeari aurre egiteko. Eta neurri batean, Euskal Ikaskuntzak duela 100 urte egin zuen lana eta bete zuen papera errepikatzea izango litzateke. Orduan,
modernizazioaren uinean zeu murgilduta Eusko Ikaskuntza, eta kasu honetan, 21. mendean globalizazioaren uina hartzeko taula bat eskaini nahi du Eusko Ikaskuntzak, eskaini nahi dio euskal gizarteari. Nahi genuena zen gaur egungo erronkak identifikatu eta hasi pentsatzen ze bide jorratu genezaken erronka horretatik edo erronka hoietatik hasita. Foro hauetan bukaeran adostasun batetara heltzen ginen adimen kolektiboari esker eta konturatzen gara etorkizuna gaurtik hasten garela sortzen. Ni ere Eusko Ikaskuntza naiz. Yo también soy Eusko Ikaskuntza. Felicidades Eusko Ikaskuntza. Zorionak Eusko Ikaskuntza. Ni ere Eusko Ikaskuntza naiz. Yo también soy Eusko Ikaskuntza. Zorionak Eusko Ikaskuntza. Ni ere Eusko Ikaskuntza naiz. Nous sommes Eusko Ikaskuntza. Ni ere Eusko Ikaskuntza naiz.